Aurreko uda hasieran aurrera eraman genuen hausnarketa prozesua. Gure behar eta nahien analiziak aratago gure lan indoen aldaketa eta bizuen. Honek, herrian gune autogestionatu baten beharra azaleratu zuen. Eta horretan egon gara lanean, erantzun kolektibo eta struktural bat eraikitzen. Honako hau giltza izango da, oprimitzen eta dominatzen gaituen sistema honen aurkako borrokako prez dauden harreman inkondizionalak sortzeko. Espazio honetan, proiektu anitzak eramango alko ditugu aurrera. Eta honekin batera, benetan herriari maite egingo dizkioten formakuntzak ere. Toki erreferentea izatea nahi dugu. Intergenerazionala den elkargune puntua eta ez egin fase ona. Kontrakulturako, formakuntzarako eta borrokarako espazioa.